asko beste urte batez ere Beasaingo txistulari alarde ontara inguratzeagatik. 41. edizio honetan urteroko lekez Gernika pasealekuko frontoi honetan bildu gara zuen gustuko izateko esperantzan sortu dugun emanaldia eskaintzeko. Kontzertuari hasiera emateko euskal musikaren gorespena entzun berri dugu Unai Aristimuñoren zuzendaritzapean. Musikariak lagunduz, haurtzaka dantzataldeko dantzariak eta Loina Zabes Batzakoak ere entzun ahal izan ditugu. Hala ere, emanaldiarekin segi baino lehen, aipatzekoa da aurten berriz ere zuzendari aldaketa bat izan dugula. Azken 2 urteetan ikusi berri dugun Unai Aristimuñok zuzendu du taldea, eta aurten Aitor Alvarez Etxezarretari pasako dio batuta. Hori horrela, azken honen gidaritzapean izango ditugu gaurkoan Goierritik eta kanpotik etorritako hainbat txistulari, baita Loina Zabes Batza, abeslariak, dantzariak, erraldoiak eta beste zenbait parte hartzaile ere. Hala ere, poliki-poliki joango gara hauetako bakoitza dagokionean, aurkezten. Segidan, ilunabarra eta ikusten duzu goizean abestiak entzun ahal izango ditugu. Lehenengoan, Loina Zabes Batzakoak izango ditugu lagun, eta bigarrenean Julen Iraola eta Maili Otamendi abeslarien ahotsak entzun ahal izango ditugu. Aurrera guztiok!
ikusten duzu goizean, argia hasten denean mendiko baten gainean. Ikusten duzu goizean, argia hasten denean mendiko baten gainean. Etxe txikiko aitzin zurira, lau aitz ondoren erdira, zakur zurira atean, iturriko bat aldean, ambizi naiz ni batean. Etxe txikiko aitzin zurira, lau aitz ondoren erdira, zakur zuri bat atean, iturriko bat aldean, ambizi naiz ni batean. Ez da lurrean gizonik, printzerik ez erregerik, ni baino bekidenik. Ez da lurrean gizonik, printzerik ez erregerik, ni baino bekidenik. Badut Andrea, badut semea, badut alaba erenik, osasun ona batetik, ontasun aski bertzetik, zer gehiago behar dutik. Badut Andrea, badut semea, badut alaba erenik, osasun ona batetik, ontasun aski bertzetik, zer gehiago behar Hasiera dotore honen ondoren, txistu doinu ezagunen eta berriz ere dantzarien txanda iritsi zaigu. Oso ohituta gaude txistu doinuekin fandango eta arinarinak entzun eta dantzatzera, baina oraingoan ohituta gaudenetik pixka bat atera eta fandangiloa eta porru salda doinuak entzungo ditugu. Honen ondoren, Bareak izeneko kale jira lehen aldiz entzuteko aukera izango dugu. Bareak Jose Agustin Olanok konposatu duen biribilketa bat da. Esan bezala, jendaurrean lehen aldiz gaur, eskainiko dena. Aurrera guztiok eta astindu hankak, eskak.
kostaldera egingo dugu bisita eta kresal usaina duten 3 doinu ezagun entzungo ditugu. Ameriketara joan nintzen, itsasoa laino dago eta ni naiz kapitain pilotu hain zuzen ere. Ahotsa jartzen berriz ere Loinaz Aresbatzakoak izango ditugu orain honetan ere. Baina zuek ere abestiak ezagutuko dituzuenez, animatu, zuek ere abestera.
bat berotu eta gero, Peio Josepe kanta ezaguna entzun ahal izango dugu orain. Horretarako, dagoeneko atxeden pixka bat hartu ahal izan duten dantzariek lagunduta, bakarlari lanetan arituko da Unai Aristimuño.
emateko balsaren txanda iritsi da. Aitor Alvarez zuzendariak egindako moldaketan, Izaskun Insaustin izango dugu akordeoiarekin eta Ekaitz erraldoi konpartsa oholtza gainean. Txalo bero bat eta aurrera guztiok!
ondoren, pixkanaka badoa kontzertu aurrera, eta martxa pixka basartzeko asmoz, kale jiren pupurria entzungo dugu orain. Bertan, hainbat biribilketa ezagun entzuteko aukera izango dugu. Besteak beste, agur xubero. Hau dena hotxez laguntzen, Loina Zaresbatzakoak izango ditugu berriz ere. Honen ondoren, guztiok ezagutzen dugun etzakit taldearen izarri eskorra entzungo dugu. Horretarako, Odei Zabaleta izango dugu trikitixarekin, Unai Aristimuño albokarekin, eta lehen ere eszenatoki gainean izan ditugun Julen Irabla eta Maili Otamendi abeslaria. Aurrera!
martxa joko dugu. Aurten, 100 urte beteko ditu gure martxak, eta hortaz, aukera ezin hobea iruditu zaigu jatorrizko bertsioa entzuteko. Horretarako berriz ere Loina Zabesbatzakoek lagunduko digute. Aurrera! Hau ere iritsi da bere bukaerara, eta hauxe izan da aurten zuei eskaintzeko genuena. Eskerrik asko zuei guztioi, ona gerturatzeagatik, eta nola ez, zuei guztioi, emanaldi polita antolatzen lagundu izanagatik. Ezin aipatu gabe utzi eta txalo bero bat eskatuko dizuet guztientzat, musikenetik etorritako metal boskotea, Emilio López, Kirian Uralde, Lucia Moya, Iker Lizartza eta David González. Perkusioan aritu den Carlos Alcalá, akordeoiarekin lagundu dugu Izasku Intxausti, Marisa Olano pianoan, Odei Zabaleta trikitixan, Julen Iraola eta Maili Otamendia hotxean, Loina Zabesbatzakoak, Aurzana dantzataldeko dantzariak, Ekain Erraldoi konpartxak, Xavier Garmendia irudiekin lagundu diguna, Molatuko musika teknikaria, Beasaingo musika eskola, Beasaingo udala, eta nola ez, Euskal Herriko txoko desberdinetatik etorritako txistulari guztioi eskerrik asko. Eta orain besterik ez
horixe da, despedidea. Azken urteetan, Beasainen hain ezaguna egin den Paradisuen konkista doinu hunkigarriarekin bukatuko dute musikariek eta koristek. Eskerrik asko.